kontestablearen jauregian batzartuko dira, 16. mendeko eraikin historikoan. Frontoiraz naiz joaten duela 3 urte. 3 urte beteko dira 13an alaba preso daukadala eta esan duen, ez noa frontoira bitartea. Ez naiz. Oinaz bengoetxeak eta horrela, enbidia ematen didate, ez ikusteak. Eta alabaren behiak dituzu? Bai, larun batean egon du ginen elkarrekin. Egingo du antropologia bere alabukatuko du. Ateratzen du dena oso notagonak ateratzen ditu. Bueno, barruragoaz, eta ikusten duzu prestatua zaudela, zure korbatatxo beltz txikiarekin. Gero arte batxi, mila esker. Ostroa. Lehen aldia da, hemen sartzen naizela. Bai? Bai. Uste nuen beste nun baitzela, Zer moduz, Egunon, ongi? Lehen aldia, hemen sartzen naizela. Herritarrek aski ezagutzen dutela Euskaltzaindia, ez da urruneko erakunde bat? Ezagutu ez, baina nahitzat hartu bai. Eta begira, hola, kaixo. Zer moduz? Jauntxita argia. Zer moduz? Ez dut esan argigarria. Egunon, Xabier. Argia. Ongi? Bueno, azkenean ikusten dugu jauregia hon martxan, Egunon. Andres, hemen ari ginen, 2 egun pasatzen ari naiz karguan zure aurretik izan zen gizon errespetagarri honekin. Eta pentsatzen dut egun gogoangarriak izango dituzula, bera Bai horixe, ezagututa. bai horixe. Egun gogoangarriak izango direla. gozatzen ari naiz. Bai, pentsatzen dut. Eta oraintxe ari ginen hitz egiten, jendeak Euskaltzaindia, Euskaldunek, Euskal Herritarrek, Euskaltzaindia behar beste ezagutzen ote duten. Ez ote zaien urrun xamarreko gertatzen erakundea. Hori topikoa da. Bai. Ez da, nik esango nuke tren topik ere ez nukela izan behar. Topikoa da. Baina tipikoa da, hain zuzen ere, gaur ikusten dugun Euskaltzaindia Iruñera etortzea, hain zuzen ere bere lanak hemen egitea Nafarroan zein iparraldean zein autonomia erkidegoan. Hori da tipikoa, eta hori da kontuan hartu behar dena, beste da topikoa. Bueno, bide bat egiten ari zarete, oso kontutan hartzekoa, eta guk hasteko oso kontutan duguna, baina asmatzen ari zaretela iruditzen zaizue? Bide xuxena daramazuela? Ez beti, baina gehienetan. Euskara erabilgarria, ulerterreza, edonorentzako egiten ari garela denon artean? Nik uste asmatzen ari garela puntu batzutan, beste batzutan jakina hau giza prozesu bat da eta prozesu guztietan egoten dira alderik nabarmenak, onak eta beste batzuk zuzendu beharrekoak horretan ari gara, baina nik uste esateko marko hori, zelai hori ari gara markatzen, azkeneko 40 urte hauetan nik uste lan handia egin dela, eta zelai horretan ari dira ja momentu honetan jokalaria jokatzen. Batzuk hobeto jokatzen dute, beste batzuk eskastxo hiltzen dira. Fitxajeak ere noizbait egoten dira, ez lau esperroi bilikoak, baina joku horretan, dinamika horretan ari gara, eta horrek erakutsi nahi du, eta horrek erakusten du beste hizkuntza biziri dauela. Bueno, bizirik segidezan, zuen bilerak beharrezkoak dira, ez dadila bilera nigatik berantegi hasi, minutu bat falta 10:00-etarako. Zoazte. Bai, mila esker. Niri esker sekula baino xuxenago hasiko da gaurkoa. Askota begiz kanpoko bakardadea 75 urtetik gorako euskaltzainek nahita ez agertu beharra dute osoko bilkuretara. Euren botoa, ahala, ezin baitute beste inoren esku utzi. Janek ez du hutsik egiten. Ongi, Jan, benetan eskertzen dut 2 egun hauetan eskaini diguzun gozotasun eta jakintza guztia. Jasan bainan iraun. Irauteko gogo hori daukat. Zoaz lanera, Jan. Izan ongi. Euskarak behar dituen doain nagusiak, guztiak, bere baitan biltzen ditu Aritxelarrek. Indarra, eskuzabaltasuna, gozotasuna eta bizipoza.